Eta posadea beba erroanan, ez da? Gero, egon zen, posadea, zera, jentea, etorten zen, ba, zenakon modun, ka, kotxerik ez ez ez, ba, higiekaz, edo zaldiekaz, gurdie, ba, bajatuteko, ba, ketza edo, eurrezio ketza edo, bon, ikete, zer, da, airen odien, horra aldu, gaurantza, da, horro, da, gero, egun egunean, bilborra bajatuteko, Baizik, bideo hori...